ongi etorri Ahotseneara egun ondan hori, egun on hemen zaudeten hoi, eta etxetik jarraitzen ari zaudeten hoi ere bai. Gaur da Durangoko azokako azken eguna, eta Ahotseneako lehenengo kontzertuari emango diogu segidan hasiera. Gaur gurekin SAT sistema arriskutsuak dira, aurrera mesedez launak. Eta txalo bero bat beraiei. Hurbildu mesedez. Hurbildu. Hori. Bueno, Bilbotik dator talde hau. Kaixo Xabi, egunon ze moduz? Opa, egunon, no? Bilbotik hori da. Bueno, hau da zuen lehenengo estudioko lana, baina berez laugarrenare bai, ezta? Ze aurretik ere badituzue hainbat lan erdi, maketa itxuran edo erdi estudio, erdi etxeko lan hori. Beharra zegoen ja pixka bat, beste espazio baten eta grabatzeko eta agian denbora gehiago eskaini edo serioago hartzeko beharra? Bai, gauza zan, hori, gu egin ditugu hiru maketa estudio moduan edo. Eta igual ikusten genuen gure lana, ja zegoela eginda gure aldetik, eta guk eman nalak genuena, zegoela igual, topean, momentuz topean. Eta biatu behar genuen alako erabat, horreri plus bat emateko. Eta izan da, azkenean urtziekin hitzekin eta diskatera. Urtzi gaur mailan dagoena, gainera, ez da? Zer eman dio berak zuen taldeari? 10 kantu dira, ez da? Ze aurkitu dezake entzuleak bertan? Batez ere, igual, adotuguna aldi honetan izan da lan egiteko modua edo. Izan da, kantuei edo bakoitzak behar zuena ajustatzea, lasai, probatzea igual lehenengo basua, gitarra, ez egitzea klitze bat, igual, bateria, basua, gitarra, grabau, eta bukatu. Eta hori da uste dut dakana diska honek. Diska bat osorik dagoena. Oso ondo, bai, eta Aieru du izena, ez da? Sistemak arriskutsuak dira, Aieru diskoa, musika zuzenean estanean topatuko duzuena. Eta, besterik gabe, disfrutatu eta egurra.
Baio bihurtu dira, behin izan ziren lakion. Tanta puta policía al servicio de su puto Dios. Baio bihurtu dira, behin izan ziren lakion. Demasiada policía al servicio de su puto Dios. Lagunak ziren, aukeratu duten, etzai bilakatzea, aukeratu duten. Zaitez izan antisocial, pero si no te comes rayas no te llaman. Hey, entzun este puto ser antisocial, antisocial sí, puto ser antisocial. Yeah. Irensteko gaitasuna, landu nahi nuke. Baina zura honetan, berrizirak jakigute. Egia dela, euria dela. Kolpe batez, akabatzeko plana eskala unik ez, baita lerrezik ez, kongresua zu batez, akabatzeko plana. Da unik ez, kultur batarik ez, burua kolpe batez, akabatzeko plana eskala unik ez, baita lerrezik ez, kongresua zu batez, akabatzeko. Ez da unik ez, kultur faltarik ez, burua kolpe batez, akabatzeko plana eskala unik ez, baita lerrezik ez, kongresua zu batez, akabatzeko plana maiz nabiltu gabe, baina buruak ez ez zaitu dara maite, ez horretan ere, naiz kalekurik ez, sentimendurik ez, y el asco que te doy que, de eso no dices nada. Durango zor gara. Zerto.
ez dago Da zuen jai honen Arrazoiaren behan abil Oia! Hainbat badan itxu, errutinaren erruz Nordaki zenbat guairko ziren gaur Hainbat badan itxu, errutinaren erruz Nordaki zenbat guairko ginen gaur Betean errapatu nahian dekaren dia
Asko. Sako nire zula pribatuan, da nire bekatuak gaitz idazten dituenak gaurko gai zure begiak gora lehten galdutako denborak galdutako denborak Maginara berriz zai Just in time, behar nauzu nereko hang to try. Hemen gozko gazeko, pare bat akordero. Ozlai, nahikoa ikusteko estelak gai, leiotik botatzeko. Da matzok zer dio burn gai. Here they don't run the follow, but that's not nahi telefon. Asko salto nahi, ezagun denbora gaur ez nata mainoa. Salto nahi, salto nahi, ezagun. Egiten hitz egiten dut, egiten ez dudanean pozo indutako gaur honek ez dakit zer gehiago esan. Dakit zer gehiago esan! Dakit zer gehiago esan! Salto nahi telefon, salto nahi, salto nahi, zaragun denbora gaur ez nata mainoa. Salto nahi, salto nahi, zaragun partaztu salto nahi telefon. Binaka dositzak da tirakanoa. Sistema honen argitzalek ez duten hola. Bera, eta berri zaien esanetan jada ezin dena esan. Zateko prest dauden pare bat bihotz karkazelan ito dituzte eskola nazionalak. Zuna iraultzait bere baserri hontan. Dalko balute. Zani, ez dudala inolako interesik oroitu nahi dizkizut berriz pare bat ideia berri. Estatuak ez badu jartzen irten bide. Violentzia zarnitek ez zoitzelik bizik ginagatik. Baitatzen judala benetan, petzatzen dut ilunbetan aurkitzen eizen bardutzean. Baina egia esatekotan, nahiago dut da bat, nahi esatean berak. Eman beharrekoa, bihotzik ez dugunak ezin dugu ideal. Esan dizuten inoez ez esan, bihotzik ez dugunok ezin dugula berorik eman. Erraiako zitugula eta, iagula zezoria da.
Profesor direlari, pertsona jebi, telebistan eztabaida nik, preso gehiagi, partida honek ez du nekerik, bihotz gehiagi, kapitalaren hitzaren errutinan galdurik. Ez da gerik buru santurik, eta esango dizut nik anon argitzen den bakea, utzizazu egira da utzik gazi berriz, esklabuan baten kondena. Bai, ez dago herrimetan galdurik, eta esango dizut nik anon argitzen den bakea, utzizazu egira da utzik gazi berriz, bezatu nukenaren lema. Pomos nabian arren, ez dualako ditzu gorraren alde, zeikedatzen nahi, berriro zertatzeagatik, laburrak ditugula bankan, ez delako errege honik, ez dugula ondoratuko aizkora, herria esklabu dutenen. Aberriak ez direlako askora, erruak ez nauelako dik, zuretzako ditudan nire itzan eizu. Ez direlako askora. Herriak ez bielako askora.
Eskerrik asko Durango joko azkenengo abestia. Mila esker. Cuántas veces quiero ser el que te ahoga en vida y cuántas veces logré quizás un par de heridas, atraparlas en un papel y sentenciar mi vida a perseguir a una mujer jodidamente fría. Esan berriz dena begietara beste kantu ergelen bat nasterakoan esan berriz dena kantu ergelen bat nasterakoan hartu gure azken berriketaren zatiotan da sartu ezer maite nahi nik ez dut ezer maite nahi maite nahi maite nahi maite nahi Eskerrik asko.
Kaixo, ongi etorri Durangoko azokara, ongi etorri Ahotseneara. Bigarren kontzertuari hasiera eman aurretik, aurkeztuko dugu hurrengo taldea, Birkit da, eguerdion. Eguerdion. Zer moduz, badakizulako froga azkarrak eta egin behar izaten dira, zer moduz? Ba, ondo. Orain urduritu gara, batian, hain azkarra egin dugunean, baina ondo, guztua. Birkite, bakarkako bideari ekin zenio 2017an, okerrezpanago, ez da? 7 bat urte edo, urte batzuk egon zinen konposatzen, eta hor urte horietan jasotako bizipenekin egin zenuen hemen, ez da? Diskoa. Eta, orain tarte laburxiagoa pasada, bigarren diskoarekin zatoz, bakarkako diskoarekin, inertzia du izena, ez da? Oraingo honek, zer kontatzen duzu disko honetan oraingoan? Ba, inertzian kontatzen dut, azken 5 urteetan sentitu izan dudan energia bat edo indar bat, eta nola inertzia horrek ekarri dizkian gauzak eta pertsonak eta lanak eta aukerak, eta gero eraman dituen. Beraien funtzioa bete dutenean, nola bapatean eraman dituen. Batzuk geratu dira, baina geratu behar ez dutenak eraman dituen, eta horren inguruan doa, diskoa. Oso ondo. Aipatu zu ekarri dituen pertsonak, ez zara bakarrik etorri gaurkoan, ez da? Norekin zatoz? Ba, notor, Patxi Agirre, Ilargi Agirre eta Mikel Palenzuelarekin, taldearekin, musikari zoragarriak eta pertsona hobeak, ekin ator. Ez zarete kexatuko, nun aurkitu dezakegu zure diskoa, erosi nahi duenak, nora joan behar du? Ba, mentxe bertan dakazu, 39. estandean gauze mukuru eta balio dute estandean, hortxataz. Eta gero urtean zehar, gure bankanpen eta badokien ere, erosgai lotura dakazue eta bertan. Eta dena ondo badoa, kontzertuetan ere bai, ez da? Hori ere. Oso ondo, gozatu ezazuela eta baita zuek ere. Txalo bero bat beraiei. Inertzia. Eta ulertu zuen, ateak ere baduela. Autodefentsa mekanismo
zuloetatik. Zuentzat. Azalak, urrengo.
Inigo Muguruzaren omenez, eta Negu Gorriaken omenez egin duguna, Amodiozko kanta. Eskerrik asko. Biraka.
Txilipaz bizitza ekartzen digu norbere pareko ardatz bat Bagoaz, eskerrik asko Durangoko azoka, eskerrik asko Hautsinea, Hautsinako jendeari, eta zuei bereziki, eskerrik asko etortzeagatik, benetan. Miña. Desire
Zoan darama
esker.
Bueno, hau girua. Txalo bero bat, hasta turferri. Igartzen da bai gertukoa sariela, Igartzen da bai gertukoa sariela. Bai, Durangarrak. Bueno, Atxiperra izeneko diskoakin zatozte, 5 kantuz osatutako diskua da, eta bueno, beti izan duzuen gauza bada, zuendako musikia dela, terapia eta ondo pasatzeko helburuekin juntatzen sariela, ezta? Bai. Honek kalien aurkitu nabazan, eta hasinen jotzen, bidiein eta onaino. Bueno, Durangon be badakazu salgai, ezta, disko hau, nune topau geinke? Gergeagoko estanean dau salgai, 10 eurotara. Ederto, ba? Ez da gehiago esan bihar, txalo bero bat eureri. Ez daki nonka nola, ez daki nola noiz, ez daki nonta nola, ez daki nola noiz.
den munduan galduta gaude, gauzak erozten zentzu gabe, garrantzen dia dirudiari, jonoen moten mozruari, baina ez, gauzak ez gaituzte libre egiten, baina ez gaituzte libre egiten. Galdu dira berapenak, berritan bera geratu dira, amalurraren itxaropenak, ahaztu zaio nola mira, baina ez, gauzak ez gaituzte libre egiten, baina ez gaituzte libre egiten. Orain bizi behar dugu, dantzatu, maitatu, gozatu. Gure gurura, hor dago ta behar duguna, norberan esku askatasuna, onartu zagun gure ardura, baina ez, gauzak ez gaituzte libre egiten, baina ez gaituzte libre egiten. Orainetamen bizi behar dugu, dantzatu, maitatu, gozatu. Eskerrik asko tortzagaitik, azaltu fregara Durangotik gatoz, oinez etorri gara gaur. Bueno, gure bigarren gitarra falta da gaur, bebai. Jon Txitxufli, Jon Azkuenaga Txitxufli, hemendik besarkada bat handia. Animo eta zainu, haupa Txitxufli. Bueno, Swing Kapitainaren itzulera. Jarri du alerta mundu guztia, dedikatu egin dute Facebooken bere horria, Googleen egiak argitu ditu gakoa, telebista gutxi ikusten zuen gaixoa. Bat dator
kapitaina berriro maitasuna egitera bat dator enperadorearen txakurrak kate motzea lotzera. Pasu bat atzera, esperantza mai gainean Desazkundearen defentsa egitera Konfidantzatik deskuide misterioa Uda bertxillaren funtzionario jaikoa Badator, swing kapitaina Berriro maitasuna egitera Badator enperadorearen txakurra kate motzea lotzera. Soy arriba. Oin maitasunaren kanta bat. Maitasuna. Zer da rock and roll maitasunik gabe. Ametzen etorkizunezan ziurtatzen nizunean gozoki galdetzen zenidan non ahaztu duzu oraina
azeitu eta itxi begiak. Bidaian azteratua, askatu aingura guztiak. Ez dutu nire eskua. Zidorra jarraituz pausoka, ameztetik gauzatzeraino, frituak jasoaz tarteka, bidean irrita malko. Bitartean naziz, amaikaute pasatira, zoriontasuna omen da, galduta ez sentitzea. Egotearen sentsazioa. Honean egotearen sentsazioa. asko. Eskerrik asko.
Bueno, azkena. Eskerrik asko Geridagari. Eskerrik asko Dandoari. Totzagatik. Potxi. Eskerrik asko Potxi hor dau. Eskerrik asko Potxi Productions. Atzo, Noam Chomskin urtebetetze izan zen. Seguro ikusten dauela. Osea, zorixonak, Noam. Zure hitzek sekule baino gehi xabiauz. Gaur egun bizitzen gabizen egoeriaz. Esklabu alaien festara makurtu eta ez begiratu begietara hau batez jarraitu orkestatzen dute guztiak musikatu gabe sinistu Gorria durdina, sepilun aukeratzen duzu oinak lurrean edo, buruan lurpean zartu konkisa iruntzi edo, txoskiren bidea hartu mozalaoan baino, begietan jarrita dugu Artaldearen babesa Esklabu alaien festa Eskerrik asko!
Eguerdion dan hori ongietorria hotxeneara, men jarraitzen dugu Durangoko azokaren azken eguna ospatzen, eta urrengoak nahiak nahi taldea da, burlatarrak dira denak, esan diate denak gara burlatarrak. Argi geratu da, bai. Bueno, beldurra estrenatzera esatozte, ez dakit nahi duzun pare bat hitzetan azaldu, pare bat hitzetan ez, baina azaldu dezakezun pixka bat zertaz hitz egiten duen. Beldurra bestia? Bueno, egia esan lehen galdetu didate, orain beldurra ez, egon garela nolabait zulo batean sartuta eta orain argia ikusten ari garela. Egia da ikuspuntu hori ardezakela, baino beste ikuspuntu batetik egin dut, eta bueno, hori egia esan, abestiak bezala hori niretzako gordetzen dut, eta bakoitzak ardezala nahi duen moduan. Oso ondo iruditzen zait, bai horixe. Eta gainera denok dugu beharra, ez da, argitasunerantz pixka bat pauso bat egiteko. Bueno, besterik gabe, none aurkituko dugu zuen diskoa? Gor disketxaren estandean, Patxi, zenbakia zen? Ez dakit. Bueno, Artekalera joan daitezela. 4 Artekale 47 zenbakian daude, beraz. Besterik gabe, espero disfrutatuko duzuela zuek, eta baita behian zaudetenok ere, mesez, inguratu zaitezte pixka bat, berotasuna behar dugu, hori. Oso ondo. Besterik gabe, gozatu! Ja esan dute, nahiak nahi burlatatik, Nafarroatik. Eta lehen da biziko aldiz, joko dugu Nafarroatik kanpo. Onatorri gara, utopia kakatzera, utopia akatu. Agerian gabeziak egun alduko zera, Lambroaren artean gau luze gordinenena. Zeru mugan izar berria. Haren iztira txalotu, beti garesti irteten kontaiazu, itzederrez liuratu, nola lortzen den seguru. Herri minaren mireslea, ta utopia katu, ta bere indarra. Noiz baitekin irautza txiki bat, ukitu aldena, defendatzea.
pentsamendu etxi bat izatean, ezer gutxi lortzen dela ikastea, denok jakin behar dugu lehen araua. Zaila askotan aurrera egitea, gravitatearen pisu handitzen da, alekin eta pausu bakoitzean. Tan noraino helduko da gurarria, elkarrekin botako duguna. Noraino helduko da elkarkotako dugun aldia, eroen pentsamendua, oikeria aspergarri hontan, ero batek bakarrik lortitzak helburu handia. Ta zu, non egon zara azken aldi honetan. Zu, esan, denborak libre egiten du, beldurrez gelditzen zarenian, zoroen oian neurrik gabe hontan. Ukabil bat ezamaitu dugu, min ematen ziguten mamuekin, ipar horratzik gabe bideari utzi. Tan noraino helduko da gurarria, elkarrekin botako duguna. Noraino helduko da elkar botako dugun argia, eroen pentsamendua, oikeria aspergarri hontan, ero bat bakarrik lortitzak helburu handiak. Ta zu, non egon zara azken aldi honetan. Zu, esan, eskerrik asko. Zer moduz? Ongi entzuten da hortik hanbeitik? Aurrera orduan. Hurrengo abestia beldurra da. Abesti honek ireki digu gaur hemen jotzeko aukera. Lehen esplikatu dut. Eta bueno, eskaini nahi nion zulo batean eta 100 kilometrotara oraindik dauden guztientzat. Eta izadirentzat. Zuaren magalean arriskoa saiesten, lagun bat, laguntza eskatzen, izuaren arrakasta etxigarria. Beldurra dator nigana. Aurrunean, baina berrik ez. Egunak, zutan ezaren, herriko karriketan, korrikan, eskutatzeko zer.
atarian urak harria. Naiz urrunek ikusi azken atxabazina bezala egin irri keilu bat eskuan. Beharrunean iragan ondoan ametsa asmo hutsa da. Saiakera berri bat badoa zulotik ateratzeko busti behar. Azken una heldu da ordoa suterraldoia. Naiz urrunek ikusi azken atxapazina bezala egin ekin irri bihotza eskuan. Ordu txikietan gogoak handitzen atzera kontaketan egunak zenbatzen agertzea zara ezer esan gabe zurik ederrenaz kaleak argitzen. Ordu txikietan gogoak handitzen atzera kontaketan egunak zenbatzen agertzea zara ezer esan gabe zurik ederrena egiten. Aurrera goaz. Eta esan bezala, jarraituko dugu. Diska bakarra badugu 2019an argitaratua, Jarrera bidea da izenarekin. Orain single berria aterata, Beldurra. Eta hurrengo abestia Iluntasuna koloreztatu. Pixka bat harira dator ez Beldurrarekin. Eta naiz eta garai guztiak ilun eta egoera beti okertu alda, baina Iluntasuna ere koloreztatu dezakegu. Kontatu inori. Amildegi hartzean ez dago pentsatzeko modurik, are gutxiago zalantzetan.
Bizkorregia pasatzen dela begien aurrean hobein burua aztertzea ta ez baldin bada ikusgarria jakin aldatu aldela minutuak izoztear daude erloju horratzen kontra aprildegia ikusi arte ez aldatzen burua aprildegia ikusi arte ez ote gara aldatzen Gazbaldin bada ikusgarria jakin aldatu adela iluntasuna koloreztatu eta guzti bilakatu ta ez baldin bada ikusgarria jakin aldatu aldela iluntasuna koloreztatu eta guzti bilakatu Saigarri bat nahi gabetzea emeki garotzen den ez tarritik ahokada garaipen usaia atzetik dabilela azken bulkadaren zain urduri esperoan Kasi, nondik heldu elkarrekin galdera eta erantzuna Agian sinesmen falta da zer lapurtu dizu irribarra Eskriba ezina da Jotza sentitzen duen Esan naia Tabernaz taberna Ibigiak gara Elkarri kontatuz, hamaika bizipenak Mundua konpondu, posible dela bestu Kalearen indarra, gorabidearen auspoa Lehen pausua, ez doa helmugara
lokatzatean zeharkatu beharko gara. Agian sinesmen falta da, zer lapurtu dizu irribarra. Agian deskriba ezina da, baina oraindik bizirik gara. Non da zure begirada gorria, herri hau eraldatzeko amorrua. Azalean pentsamendu libreak, jotzak sentitzen duen. Kontrasanekin eta katxekin aurrera egiten. Eskerrik asko! Eskutan duzuna beteak izan aldira, zure nahi guztiak. Begiratu atzera nola pasatzen diren eguna, elkarri lotuta. Eta orain aukera dezagun hasi da loratzen, ahokabetan nabari da zirrara sentitzen, ularra den korapioa askatu nahi nuke, barruan ahazten didana jarrera fidea da. Apa, placer rutsa izan da. Eta mezu bat helarazi nahi genuen. Honekin, bizitza etengabeko erabakialdi bat dela esan dezakegu eta etengabe hartu behar ditugu erabakiak, derrigorrezkoak dira, ez? Eta hor dago, gure esku dagoen zerbait. Hartu behar ditugu erabaki txarrak, onak, atseginak, desatseginak, gorrotatzen ditugunak, maitakorrak, beldurrak ematen ditugunak, digutenak, zenbat eta zenbat, ez? Eta hona etorri gara, mezua zabaltzera eta jarrera dela bidea, jarrera dela bidea, jarrera dela bidea, jarrera, jarrera eta jarrera. Hauze izan da nahiak nahi, 2000 esker, denoi. Rubén Matilla, Iñaki Santos, gitarra, Iñaki Pulido, eta atzetikan presioa egiten Jaitxo Segura, aupai!
Pizten da gauaren ilargia adibide gisa. Eta orain nonbaiten bidea ezinezkoa izango zen trampa txiki bat gabe. Hasi da loratzen ahoka bertan nabari da zirrara sentitzen bularran den korazioa askatu nahi nuke barruan ahazten dirana da ezaztu. Hasi da loratzen ahoka bertan nabari da zirrara sentitzen bularran den korazioa askatu nahi nuke barruan ahazten dirana jarrera bidea da. Ze motza la hostia.
Ongi etorri Ahotseneara. Bueno, ongi etorri Durangoko azokara. Entzuten da, ezta, bai? Bueno, badoa aurrera gaurko egitaragoa ere, azken eguna izan arren oraindik baditugu gauza ederrasko bizitzeko, eta hurrengoak dira Lier, kaixo Lide. Kaixo. Zer moduz doa azken txampa hau, azokako azken txampa hau? Ondo, egia esan pozik, ez dakit, azoka guztia orokorrean. Ez berdina, baina pozik, bai. Bai, posteko are bada hemen gaudela gaur, iazko kontzertuarekin alderatuta, behintzat jentea zutik badago, eta eskertzeko ere bada kontzertuak pixkat horrela bizi ahal izatea. Bai, gainea superunkituta gaude sarrerak bukatu zirelako, sarrerak edo erreserboak, eta guretzako kristontxutea da. Bai, noski. Bueno, eta hutsa zen helmuga du izena zuen azken lanak, laugarrena da, okerrezpanago? Bai. Badira urte batzuk, ibilbidea ere badoa pixkanak aurrera, orain hau da zuen helmuga, baina pentsatzen dut hau ere aldakorra den zerbait dela, eta ez dakit ze esperantza duzun disko honekin edo duzuen disko honekin. Pandemiak erakutsi digun gauza garrantzitsuena da, esperantza handiegirik ez egitea, ez? Eta azkenean, disko berri honekin gure asmo bakarra da jotzea. Berdin zaigu ja berriz esertzen bazaituzte, ez zaigu berdin, baina funtxean jotzea eta sortzen jarraitzea hemendik aurrera ere bai. Bai, hori da, eta gozatu dezagula guk ere zuekin, besterik gabe, ondo pasa eta gozatu. Eskerrik asko. Euskarekin jakin gabe jausteak egingo zin guraio beste blin Antxikinen baino zati guztiak hartu hor bainako errepete eta aurrera jarraitu Genduenean, ez zuekinen, gara izo hartu lurra ere labazela, ta etzela, zeri oranku Antxikinen baino zati guztiak hartu horreko lagun errepete eta aurrera jarraitu Duarte, urrunako, basurako Zuenak tokirake, jago berri odula, oso denak baino.
Aupa. Ai, deshidratatu nahi. Jo, eskerrik asko. Ez ginen goatzen nola ikusi genuen azkeneko aldiz horrela areto bat, gure kontzertu batean, behintzat. Benetan, lehen esan dut, baina super unkituta gaude, aupa zuek, eskerrik asko. Bueno, ez dakau denbora asko, beraz, jarraituko dugu, bale? Hau da, nor zaren ere.
Mi esker! Ilargia ez da hil, mairu baratzonetan, argi zilarkarak bustitzen du bere utxunean, ertzeko detzen dute, terrenala ez dena, isiltasunak erantzun dezan ditugu. Bihurtu aurretik, ura gainera bota eta lokatzegin ginen. Eta horrekin sortu gure txabola, mailuazio eta makilekin eutxi. Tenpluak erra nahi genituen, baina ezkinen ohartu guk ere tenplu bat nahi genuela. Zerbait erra nahi duenak hori sebera baitu maite, basoa dina sua anarik zuen bezala. Ezkinen ohartu eta horrek ekarri gaitu ona. Gaitezen deno, gure paradoxa, onartu ditzakon. Ustu gaitezen deno, gure paradoxa, onartu ditzakon. Gure txabola, harri zornitzen ari ginela, mapen ertzetako erensugeak erreskatatzera joan ginen. Etorri zen iluntasuna, eta ertzetako itsasora erori ginen gu. Igerian, ito, igerian, ito. Azkenik, iritsi gara kostalde batera. Ez da gurea, baina bada kostalde bat. Ezkinen ohartu, eta horrek ekarri gaitu ona.
Eskerrik asko Durango, azken honekin bagoaz, plazer bat izan da zuek danak hemen biltzea. Eta hoxe, gero junai ba ez dute Artekale 53 gaude diskoak saltzen, pasa zaitezte hortik. Ez duzu nahi aldatzetik zumendia, esnatzetik ez alde. Zartatzen duena, gerta ezin da dena, ez bazarazten.
Durango, beste bat arte. Eskerrik asko danai! Esker.
Bada, urrinetik etatako argazki bat lurrari, eta ikuste omen da punto urdin oso margul bat bezala. Eta horre pixka bat txikitasun hori edo adieraztea nahi zen du. Ez gara hain importantiak, ez da? Hori da. Gaina pandemia pixka jarri gaitxu geure tokixan da, hoxe. Ederto, zuen lana eskuratu nahi da benak nora jobia dau? Hor dauku estana duna postutxua, gu mukuru kolektiboko kidega, eta mukuruk eta balio dute beste kolektibo batekin, dauku estana hemen azokan bertan dauku estan bat, eta nahi da bena, hortxe dauka bai mukuru taldeko diskuak, eta baitxa balio duteku epe. Oso ondo, hemendik deia bertaratzeko, eta, besterik gabe, gozatu daizuela, eta zeu epe bai urbildu gehiago, eta gozatu, agur.
Eskerrik asko. Gu espaldian kontzertu jo bari genden, eta gainera hola jendia zutik ikusitza eta guztua da.
gogoratzen orden, begiradaren jabe, lausoaren babesean, oe altzoan zain. Gauaren iluna, badaki, lantanaren izeka, izana baztertu, dirudi guztia. Zori zeado eramango dituena. Eskerrik asko. Gurutzatu goizean begiak eta bere distantzia, hurbiltzen direnaren esaldia, bere kantantza. Atxaren faltan, elektroia korrika. Eraman ditzazula urrun, gardu bere esanahia, apurtunearen ezia, apurtu beharreko guztia. Gurutzatu goizean begia, kafearen distantzia. Gurutzatu goizean begiak eta bere distantzia, hurbiltzen direnaren esaldia, bere kantantza. Atxaren faltan nabil bertan, gauza eta etika, kantugatik bihar migatu, gaur bertan betiko egan. Non zaude asperen, etxipenaren jolasean. Gauzugatik, bihar nigatik, betikoagatik. Eraman ditzazula urrun, hitz guztien esanahia. Nerabe baten gabezien egia, mantendu eta zinteko desile.
Bukatzen goez, ez dugu denbora asko, eskerrik asko etorri zaten da noi. Eta, espeote ondo pasatzen nahi zatela eguna eta, puente luze hau dana. Eta pixkat baitxan erotzen eskertu hor mai pixkat begitxik fastixeuta dago eta indegu esfortzua ona etortzen. Eta gu baju berik ez lagatzen. Ixa 2 metro euska, baina bajua, taldeko bajua bera. Hau kantu hau sekula ez du jo ustut zuzenian. A ver, zera urtetzen dago.
planeten artean nora ezean ikusi ditu mundu izoztua baita ere ihartua. Bueno, gutxi gora bera urten jaku. Kantu honek ez dauka nota bat normala, jode. Eta azkena bain.
denok alkar agurtzeko. Ez genekien lotarakoan, musu hori zelazkena. Baina ez nigatik sufritu, zoriontasunean nago. Zure bihotzak sentitzen ditu, zuen alboan bainago. Labatxo maite zaitut asko, zure ondoan nago. Eskerrik asko, hurrengo arte, ondo segi pasatzen. Jo.
Pasa, ez larritu bi. Beste baterako zira, joder, zira. Egin beharrean erdipurdi, ez? Hori da. Egingo dugu, Ya está, beste batetan, eta listo. Eta listo, tío. Goiztate orain, gero lier eta gero gu. Ez, orain gu eta gero zuek. Zuzenen. Así que igual recortamos nosotros un poco, porque supongo que empezamos un poco tarde. Para no joderos a vosotros, para que no se haga bola de nieve, por lo menos, ¿sabes? Que si no ya sabes cómo es esto. ¡Ay, venga! No se sube al final, ¿eh? Que no se sube. Ahora este. ¿Dónde estoy?
Eskerrak. Hau hartukot. Lakasko. Musua une oro eraman behar da, ahoa eta zudura estalita. Aretoan ezin da jan, ez edan. Eta bukaeran irtera modu mailakatuan eta denbora naturalik egingo dugu. Eta gogoan izan, arduraz jokatu barruan eta kanpoan. Mila esker zuen laguntzagatik eta oraingoan saio hasiko da. Ondo pasa. Arratsaldeon dan hori ongietorri Durango kasokara, ongietorri ahotseneara, ia inguratu pixka-pixkat mesedez. Bai, tokixe dago, Ze euskalduna garan, venga. Oso ondo, asko hobeto. Bueno, hurrengo taldia, Gigante, Gasteiztarrak, ustot, bi talde Gasteiztar egon diala konpost egon ziran, eta oin zeuek, 2016an sortutako taldia sarie, 18 lehenengo lana kaleratu zen duen, eta oin dator 11 izeneko lana. Ze aurkitu behin eta ze evoluzio egon leikela esan leike aurreko diskotik onazier? Bueno, nik uste igual lehenengo lana, bazela igual difusoagoa, ez? Ze bazan lehenengoa eta lehenengo lanetan beti da dena sartu batido batetan eta lo que salga, ez? Eta honik igualdeko sonido edo soinu propioago bat edo nik uste bai. Beti hori post-hardcorearen hildoan edo, baina igual propioago bai. Okerrezpanago txapekin grabatu dozue, bomberenean, ez da? Leku askotan irakurri duguna bai da disko indartsua badala. Eta uste zuzenean be hori isladatzen be saiatzen sariela. Bai, saiatzen gara, bai. Saiatzea ondo dau. Lortzia be nik uste lortzen dozuela. Esan dugu ja, bomberena ekintzaken erakusmaian ukiko dozue eskuragai, eta bestela, pentsatzen dut kontzertuetan, eta ez dakit bankan... Hori da, zuzenekoetan eta gure bankanpean ere diskoa eta kamisetak eta hori guztia, hortxe daukazu erostiko. Oso ondo, besteri barik. Zuekin Gigante eta gozatu daizuela. Apa, arrastion guzti. Iluntasuna zabaltzinean, idazterik ez da!
argiak etorrita azienik uler nezakeen guzti honen zentzua ez da ezer egin behar jesarri itxaron argiak etorri eta zure korpua eraman arte Gabon, Giante Galagaztisti.
zuek. Zelan dana? Ondo? Hotz, igual, un poco. Aurrera hau bero egiten du, Ez, hain benetan. Mi esker hurbiltzearren, azken eguna da eta eskertzekoa da benetan. Zuek guztiok hemen egotea. Hori gigante gara Gasteiztik, baditugu laguntzarrak hortik ikusitu. Eta lagun berriei ongi etorri, bale? Venga, bagoaz. Sino que pagas. Be
partekatuak harinago dirudi. Basamortuan oasia dirudi. Antzezanak benetako dirudi. Azala besterik ez, azala. Zengoaz, eta zein da garaituen isla da. Zuek, bueno, bai. Bukatzen joango gara, mila eskere hautseneako jende guztiai, teknikariei eta bar, dabiltzala lanean kontrarreloj, eta eskertzekoa da, mila esker benetan. Eta noski mila esker zuei hurbiltzearren ze, zuek ez badute, honek ez deko zentzu askorik ez. Zike mila esker. Eta gelditu, gero Madeleine jotzen du, talde txarra.
último a morir. Venga, esta tarde. Tartara batez egin zion harrera! Uametxe sarraskiaren! Uasurrak! Uekut sentiari esan da! Marmokien dantzan mugilduta! Itzaletan barrena! Abiatuz!
zure hotxa entzun dezaket. Argira zaleratuz, nire eskuak zuloan senti ditzaket, zure gaire zurra eutxiz. Zanak daude garrantziko bai, zanak daude begira. Txikoria belar zuri bat, txikoria belarra, hasi da unean, denboraren bakatze zarra. Abre, sartu, sustraiak idatzirik dira jada orain. Ona eta txarraren bidean, hortzira eskutuk eraman. Begira eskutuk eraman. Eskutuk eraman. Beste bat arte, mila esker guztia etortzearren, mila esker. Eskerrik asko.
Que lancen el aviso. Segundo, ¿vale? Ongi etorri Durangoko azokara. Hasi aurretik mesedez gogoratu gure segurtasun neurriak. Musukoa une oro eraman behar da ahoa eta sudura estalita. Aretoan ezin da jan ez edan, eta bukaeran irteera modu mailakatuan eta denbora galdugarik egingo dugu. Eta gogoan izan, arduraz jokatu barruan eta kanpoan. Mila esker zuen laguntzagatik eta oraingoan saio hasiko da. Ondo pasa. Arratsalde on hori. Ongi etorriak Plateruenera, ongi etorriak Ahotseneara. Eta bueno, azken txanpan gaude, baina lehen ere esan dugu baditugula gauza interesgarri asko oraindik aurretik. Eta hoietako bada Madeleine, Donostialdetik datoz beraiek. Laugarren lanarekin, okerrezpanago, ja badira urte batzuk, hasi zinatela. Lehenengo naiz gogoratzen, lehenengo, badira urteak ez daizuzte dala zuzenan ikusten, beraz, bueno, gaur pentsat kendukot arantzatxo hori. Bueno, ze moduz azokako giro honetan, pixka tarraroa izaten ari da, baina, bueno, iazkoarekin alderatuta, pixka bat oroitzen genuen aretara horbiltzen ari da, ze moduzko esperientzia? Ba, gustora gaude, gu azkenean ezagutzen gaituzu, talde txiki bat geha, hemen seguro etorri dian guztin familia diala guztiak, haseke gure irismen txiki hortan eta txikitasunean azten junge ere bai, laugarren diska aurkezten ari ga, kasu honetan musika zuzenean estandean dagoez, zegoen salgai, ja bukau da azoka, baina bueno, etorri kontzertuta, zuk esan diazu bezala miren, eta gustora gaude, Ahotsenean jotzeko aukeragatik ere bai, eta azkeneko lana aurkezteko desiatzen. Bai. Oso ondo, irakurri dugu pandemiatik pixka bat giro pixka bat urrunagotik sortutako diskoa dela, letrai dagokienez eta, bueno, pixka bat, bueno, ezinezkoa edo, ezin dena deitzen da diskoa, eta pixka badago horriz joko batez, ezin dena euki eskuartean edo, eta ezinezkoa den horri ere referentzia eginez, bueno, batzutan beharrezkoa ere badalako igual, bizi izan ditugun urte hauetako sukarronetatik pixka bat aparteko begirada bat izatea agian? Bai, nik uste kantatzen diogula beti ezin dan eta daukagunaren arteko beti desiatzen dugun erdiko puntu horri, eta esango nuke, bueno, ez da, ezintasunetik, baina ezin dena hori hartu genuen abia puntu bezala, tipo bat, 30 urteren bueltan zar sentitzen gehan hoien eguneroko gazte horri buruz hitzeiteko, eta nik esango nuke beti bezala biziari kantuan aritzen gara gu, bizi aldatu zaigu ere lau diskotan, eta baina, bueno, beti esango nuke ezintasun positiboki behintza saiatzen gara iten. Ederki, bueno, badakizue izango goan Madeleine, eta zoazte beraien kontzertuetara, eta besterik ez, gozatu.
heroiko bizi bat. Zen heroiko bizi bat. Zen heroiko bizi bat. Zen heroiko bizi bat. Ikusten zuenen nire begirada galtzen. Zerbait handeran ikusten zuenen ondan mendiak esnatzen. Nire begirada galtzen. Zerbait handirenaz ikusten zuenen nire begirada galtzen. Ametsak ahoan esperantza oker baten. Aberria Aupa Durango, eskerrik asko, etortzegatik, plazer handia Durangora itzultzea eta hainbeste jende ikustea, mila esker, benetan. Madalen gehan, Donostitik, talde txikia baino familia handia.
kontzertu ondoren tarte txikia daukagu, baina mertx pixka bat ekarri dugu estraperloan nahi dunantzat. Atzekaldean ibiliko geha.
beldurrek aspertzen naute auskor gure izena bere izte. Gure beldurrek amaia amets jator saiatzen naiz zuritzen. Dardaren naukate da nola egin aurre zenbat izekiretik gabe nola egin nola egin. Hemen bat gera gure bandera elkarren alde bihurtuaz mina bizi bat. Naukate arrotzatzen gera da nola egin aurre zenbat izekiretik gabe nola nola egin. Gure beldurrek aspertzen naute auskor gure izena bere izte. Mila esker. Eskerrik asko Estaniz ere bai, teknikariai. Bueno, azkena, esan dakoa, ez dauka nahi zedia o kamiseta nahi badezue gero
Salgai dakau, hor trapitxea ingo deu kanpoan, gure gana etorri, buru gaundiena dakaunak ea. Eta hoxe, mi esker ahotseneako aukera matatik, haupa miren, tekniko guztiak, Madeleine gea, 15 urte eta ero haindik ebizirik, eskerrik asko familia guztia etortzatik, azkeneko kanta puska hau zuentzako. Egongo atxik! Ordu erdiko kontzertua eta 15 minutu zai egoten gara. esan di. Gueritzen aspaldi ona da. Gustora nago desioen loak, loak, espaldezan, loak, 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 kalduz denbora. Erako una beti Zainago Usteko janurean zituen ostori Ate bazen ate bi Ote dira Genitzera aspaldi Gatua zein labera edo ni Galtzen dira Gudan egutan
Mi esker. Gora musika, gora kultura, gora gu, gora bizitza. Apa Durango.
Mila esker zuen laguntzagatik eta oraindan saio hasi da. Ondo pasa. Hori. Bueno, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Eta ongi etorriak berriz ere Otxeneara. Azken aurreko disko aurkeztera oaz, jarraian. Inguratu hori pixka gehiago. Oso ondo. Bueno, gurekin gaur dakagu Ainhoa Larrañaga. Bai, haupa. Txalo berari. Eskerrik asko etortzeagatik. Eta banda, oso ongi ekarria, banda Triologi, ez da bandaren izena. Eta okerrezpanago, zure azken lehen lana den hau, Eskuminak izena du. Bai, alaxe da. Eta, konta eguzu pixka bat zeri buruz den edo zer horretzen duen. Nik Eskuminak sortu nituna bertako abestiak inoiz ez ditun espero atako nitunik, orduan dia oso abesti intimoak, bakoitzak bere etxean iteitunak, eta aukera aukinunean kaleratzeko, eman nion jazz kutxu bat, nik entzute duten musika dalako, ez? Eta dijoan nire historiei buruz, ze iruditzen zaiten bizitza, nire ingurunea, eta historia guztioi daude bertan. Oso ondo. Bueno, norbere bizipenak beti dira, ez? Bai. Hortik abiatzen gara denok eta oso ondo. Nik ez dizuen nahi beste denborarik lapurtu nahi. Bakarrik galdetu zure diskoa eskuratzeko, nora jo behar duen jendeak? Oraintxe bertan, sare sozialetik nahi balin badezute idatzi, edo zer gauza, gero geste naizenean aldegu hitz egin, eta bar. Biznesak. Bai, kriston favore izango litzateke, ze justo pandemiak harrapatu zidan diskak kaleratu nunean, orduan beti eskertzen da, edo zein pertsonak nahi balin badu pixka eta porta proiektu honi, hasi que mila esker. Hori da, azoka urte guztian zehar ere bizi daiteke. Oso ondo, besterik gabe, gozatu ezazuela. Eskerrik asko.
Irrexau egiten zait Ibiliz ikuste eta argi Distantzia nun jarri behar dizudan Bakarrik sentitzen naiz, baina ez nago bakarrik Ez dakizuna da, ez naizela eroriko berriz Bakarrik sentitzen naiz, baina ez nago bakarrik Ez dakizuna da, ez naizela eroriko berriz Zaurituta dagoen beste pertsona bat naiz ni berriro bili nahi duzun gorputz hori naiz ni Nire bidea aldatzeko joko berdinakin topatzen naizenetik ihes egitea irrexau egiten zait maiten naizenetik ikuste eta argi distantzia nun jarri behar dizudan Nire bidea aldatzeko Nire bidea aldatzeko Bakarrik sentitzen naiz, baina ez nago bakarrik Ez dakizuna da, ez naizela eroriko berriz Bakarrik sentitzen naiz, baina ez nago bakarrik Ez dakizuna da, ez naizela eroriko berriz Zaurituta berriro bili nahi duzun gorputz hori naiz ni beste pertsona bat naiz ni berriro bili nahi duzun gorputz hori naiz ni Goizean goiz esnatutzen nien dute izbi hoiek Egun ona izan bereltzen ispiluan modelo bat baitzeoen Prestatzen ikutzen sentiarazten norbero eroa gorputza garbitzen Ateratakoan ispilura begira gelditu nintzen 50 minutuz Esan ez gozoa naiz ni Begiratu ongi Euskaduko ditut eta
pixkatope aldu da noberean, dantzatzen eta poseak jartzen. Azte bideoklipa osatu gure gorputza miresten. Bateratekoan hasi dezaketen nolako naizen gaurkoan kanpotik da dorutik. Gozoa naizik begiratu ongi, buskatuko ditut etiketa guzti, sortu dituzuenak beti. Gozoa naiz ni, begiratu ongi, buskatuko ditut etiketa guzti, sortu dituzuenak beti. Abesti hau, injustiziei buruz dijoa. Nola ez? Baten didan gezurrak zurazkean egunetan erakutsi zen nidan noraino iristen zaren ongi gelditzera, inorrengan pentsatzera. Zuzara zure bizitzaren jaunta jabea, zeltasuna da hori garbi egitea, garden izatea. Irudi hori zaintzeko egiten duztunak ez zurra, barruinaren entxe duztuta, egiaren testigu milakate ipana mezuak. Sistemak nola zaintzen dituen gizonak, nazkatuta, debekatuta daukat, itzbana botatzeak, ezakitenei, zerbait dakitenei, laguntza bilan abilta. Bairamena nik badaukat, txubi urtuko algara, debekatuta dun guztioi, nahikoa dukutak. Bairamena nik badaukat, txubi urtuko algara, debekatuta dun guztioi, nahikoa dukutak. Ezkitz egiten bada, jakin arazo bat duzula aldatu zetitxa, baina nola ez nigana, bixua erortzen da, nik sartu banu bezala. Ala da ipuin guztietan gizon emakumen arazo denetan, nire desberdina naiz esan, eta sistemak esan dakoaz balietzen zara, nazkatuta, debekatuta daukat, itzbana botatzea, ezakitenei, zerbait dakitenei, laguntza bilan abilta. Bairamena nik badaukat, itxubi urtuko angara, debekatuta dun guztioi, nahikoa dukanta. Bairamena nik badaukat, itxubi urtuko angara, debekatuta dun guztioi, nahikoa dukanta. Ez pentsa, desberdina dela zure ahotik ateratzen dena, eta esan behar da, gure errua badela ez aldatzea. Ez pentsa, desberdina dela zure ahotik ateratzen dena, eta esan behar da, gure errua badela ez aldatzea. Bairamena nik badaukat, txubi urtuko
Venga, asko hementzabeten guztioi. Gelditu egin naiz irudita guzti ziurtasuna galduz, besteen hitzekin bi alde bakarrik, daudela dirudi, baietza bezetza, bi helburu banitu bestera, zeinek du indar gehiena, bestenak lan ereak, bi helburu banitu bestera. Naiz fio, sartan naizela, esaten diot eta badakidala. Zer egin, eskatzen nire azten erreakzio, motelik gauzak horrela doaz, egunean segideia herri, baldago erdi bi helburu banitu bestela. Zerik asko. Bueno, aurkeztuko den burua eta bai nehatzeko krak hauek. Bueno, ni Ainhoa naiz, eta hau Triology taldea da, beraien proiektu musikal individuala dute. Eta ezagutuko inanean kolaborazio bat egin genuen, bertsio bat, For the Love of You deitzen dena. Eta zuentzako ekarri dugu honea, gure hasiera izan zalako. Eta espero eta asko gustatzea ere. I wanna be
jaiak ez dira inoizen merke izan. Amaren gaueko ipuñak, malkoetan busten nintzenekoak, lamia banintzen aie. Basoan, gorrik asaltoka, urtsintxa bezala, enarago aldetik dator, aidator ta esan, zergatik atzen ari den bertsoak mantentzeko. Go, malkoeta busten nintzenekoak, lamia banintzen aia. Basoan, gorrik asaltoka, txintxak bezala, enarago aldetik dator, aidator ta esan, zergatik atzen ari den bertsoak Basoan, gorrik asaltoka, txintxak bezala, enarago aldetik dator, aidator ta esan, zergatik atzen ari den bertsoak mantentzeko. Zergatik atzen ari den bertsoak mantentzeko. Zergatik atzen ari den bertsoak mantentzeko. Bueno, hau da justu abestia azkeneko ateaguna. Kokoteraino, eta honekin ja bagoaz, eskerrik asko hemen egoteagatik gurekin disfrutatzen, kristona izan da. Biotez naizela, hemengoa. Galaxi ezberdin batean, bizi naizela. Sorgin xamarra, oso xamurra arramazketan, arraroen jaztan dena udan, kaletik abesten dijoan neska, esan zenbat jakin behar dudan, normala izateko. Ditutan izar guztiak kontatuko, ditut mapan jartzeko. Desberdin egiten nauena helduko du, zurduri jartzeko, zurduri jartzeko. Kokoteraino gaude, kokoteraino gaude. Gaztetan nagusie, egin behar deguna. Sorgin xamarra, oso xamurra arramazketan, arraroen jaztan dena udan, kalet abesti joan neska, esan zenbat jakin behar dudan, normala izateko. Ditudan izar guztiak kontatuko, ditut mapan jartzeko.
Bueno, eskerrik asko. Hau txoinea, teknikari guztiei kriston krakak zeate. Minutu super gutxitan nien dugu kristona, soinuakin. Eskerrik asko honeak ari zanagatik. Badakigu beste talde bat zeola berez kartelean, baina aukidegu aukera gu beraien ordez hemen egoteko. Eta gure proiektu berria aurkezteko, baita ere kriston, hau guretzako kristona da, eta erakusteko kriston momentua. Orduan beraz, kanpoan egongo gea gero, eta aurkeztuko, para de hablar ya. Isilduko naiz, eta eskerrik asko. No, hombre, no. Otra vez, va, vida, Iru.
Gente, María, ¿ahora bien? Yo he tenido el bajo... Aretoan ezin da jan, ez edan. Eta bukaeran irteera modu mailakatuan eta denbora lagun barik egingo dugu. Eta gogoan izan, arduraz jokatu barruan eta kanpoan. Mila esker zuen laguntzagatik eta orain bai, saio hasiko da. Ondo pasa. Kaixo dan hori, Gabon. Bueno, heldu da azokako azkenengo disko aurkezpena. Gurekin ditugu herrietan, Mutrikutik, Kostaldetik azken taldia. Ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, ordu arraro xamarra, baina, bueno, zorionez etorri dira, ez? Herrikido jentia betorri jatzue, pixkate berotasun, pixkate mote da kontzertuari. Bueno, zuek aurkezten zauzi, ez zuen lehengo lana, ez da? Debuteko albuma dana. Izen bereko diskoa, herrietan, Aixularrekin grabatu zuena. Ze kontatzen dau, guztot bizipen personalitatik pixkat abiatutako kantua dirala. Bai, bueno, gu ibili izan beti bertsioak eta joten, da, bueno, pandemiak danoi gogor josigun, eta, bueno, hasi ginen kantak idazten gure bizipenetatikan, eta hortikan sortu da diska hau. Segurazki pandemia ez pasan sortuko, diska hau esan nengo kalian, hasi que, bueno, pixkat horrei eralizu eskertu, ez? Eta gu pozik hemenotiakin, eta... Oso ondo, bai, gauza hon batzupe ekarri ditu, ez da? Bai. Ba, oso ondo, bueno, kontzertuari pasua emon aurretik, besteri barik, eskerrak emotia azken 5 egun hauetan, eta, bueno, aurretik be lanian ibilidan jente guztiari, bertan be, azokan izan dan bitartian, bertan biharrian be, egon zarien dandaneri, ahotzeneako lantalde guztiari, noski, teknikari guztiei, pulseko lagun guztieri, argi eta soinuaren zaindari finak izan dira, eta, bueno, txalo bero bat be bai, hemendik mesedez. Baitxabe, bueno, irudisa jasotzen ibili dian Akon Mediako lagunak, ETV-ko lagunak, baitxabe Azoka Telebista eta Goitebeko lagunak, bueno, jente asko izan da hemen ibili dana, eta, bueno, eta zela ez, bueno, guana jodo zuen sortzaile guztiei, zueri bebai, zue barik argi dao etzala hau existitu behingo, eta, bueno, besteri barik hau zenea, etorri zarien hoi, pixka sortzaileak eta sortzaileen lana hobeto ezautzera. Eta besterik ez, bizi kultura urte guztian zehar be existitzen da, eta datorren abendura arte. Eskerrik asko dan hori. Zuei. Venga, herrietan.
Aspaldian itotzen hasia nintzen ta ezin geratu bertan jarrita. Atean zabaldu airea arnatu, bide berri bat nahi nuen hartu. Atzera bueltarik inoiz izango alduke. Niretzat egina zela, inork ez zidan ezan, erreza izango zela, inork ez zidan ezan. Baina nire ahotik bai, entzungo dute, hankaz hartuta ere berriz egingo nuke. Baina nire ahotik bai, entzungo dute, hankaz hartuta ere berriz egingo nuke. Beste aldeak ere harrapatu egin hau eta zenbat aldatu da dena. Kezkak buru baruan bueltaka dabiltzanekea gorputzen barrena. Norbera askatu, besteak ez natu, norabidea ez dut nahi galdu. Aurrera begira, indarrak hartu aldira. Niretzat egina zela, inork ez zidan ezan, erreza izango zela, inork ez zidan ezan. Baina nire ahotik bai, entzungo dute, hankaz hartuta ere berriz egingo nuke. Baina nire ahotik bai, entzungo dute, hankaz hartuta ere berriz egingo falta izan dudan dela. Niretzat egina zela, inork ez zidan ezan, erreza izango zela, inork ez zidan ezan. Baina nire ahotik bai, entzungo dute, hankaz hartuta ere berriz egingo nuke. Baina nire ahotik bai, entzungo dute, hankaz hartuta ere berriz egingo nuke. Berriz egingo nuke. Berriz egingo nuke. Hankaz hartuta ere berriz egingo nuke. Gabon Durango. Bueno, aurretik esan duen bezala, eskerrik asko, etortziarren, hurbildu zaten da noi. Ez deu laguntzen egunak, egualdixak eta izek, baina, bueno, bentsate, ambiente pixka sortzen behu, jende gitxi bagoz ere, bueno, gu posikan. Herrietan gehan mutrikutikan, eta, bueno, espero gustatzea kontzertua, eta, venga, aurrea. Gorputza macam hari ini, bagozen
Eskerrik asko danoi. Bueno, ikusi zuen bezala gure kantak nahiko desberdina dira bata bestean txio, hasi pixkatola dantzagarri eta pixkat kainerito jungea. Ja, bueno, oan datozen abestixak ere pixkat aldauetxeue estiloak, bueno, asko gea eta bakoitzai gauza gustatzen zakunez, bueno, urrengo datozen urrengo kantia da, lehengo idatzi ginen kantia, nire udaberri izenekoa, eta bueno, gustatzen zatzuen. Paran, no en antena.
Eskerrik asko. Oain zuekin, manta azpian. Begirada ondoan daukat jarrita, hurbiletik ondo zainduta daukat. Mantazpi honetan, kordeak ditu sentitzen denak, arratzalde haietan, guztiok zeudena. Protagonista bat bada, izoik bere isla da, eta hori zuzara nire historian. Behin erakutsi zenidan, zeintan olakoa izan, orain ikusten nahi zure irudia. Goxotasun ezkean gerturatu naiz, uzainaz ezin bat datorkikoetan. Irribarre egin du kilikiliak, zumatzen hasia naiz bialdeetan. Mantazpi honetan, korreak ditu sentipen denak, arratzalde haietan, gubiok zeudena. Protagonista bat bada, izoik bere isla da, eta hori zuzara nire historian. Behin erakutsi zenidan, zeintan olakoa izan, orain ikusten nahi zure irudia. Zure historian, zu nire irudian, ni zure historian, zu nire irudian, ni zure historian, zu nire irudian, ni zure historian, zu nire irudian. Eskerrik asko. Bueno, gu oso gustora gozu, kondo zozte? Ara, entzutziak gaur etxetik entzuten dozen nahi. Gustora zozte? Bueno, urrengo kantia da gure diskako abesti bakarra mutrikoarrez dagoen idatzitxa. Eta, bueno, idatzi zizion herriko tabernia izu bisai, gure artean ez dozenak ere, azke ditugulako matxe, eta, bueno, hau kantau dana eurantzako. Falta dianak ere zulo hau etxe sentitzen deue, eta guzeinen azke zere alaxe zaitxu matxe. Azke zaitxu matxe. Gogorre usten dio, tente mantendu deu beti. Zarritxa zapaldu arren, jauzita zauda berri.
zaitxugun baten. Aizia, indarrez jotzen deu, askatasunez mobitxuz. Naiz da bazterrak arrotu, guztiak babestu ditxu. Gaura, guzti izan deu bai, bidea ondo hartuta. Sekula ez da itxoko, egarriz egitzen deuta. Baita, biharrak ere, zulo hauetxe, zenditzen deue. Eta, guztien arte, zere alaxe, zaitxu matxe. Azken zaitxugun bate. Zurekin kompromisora elkartasunetik, zure lau hormak bizirik, libre, libre eta zabalik. Falta, biharrak ere, zulo hauetxe, zenditzen deue. Eta, guztien azke, zere alaxe, zaitxu matxe. Falta, biharrak ere, zulo hauetxe, zenditzen deue. Eta, guztien azke, zere alaxe, zaitxu matxe. Azken zaitxugun matxe. Bueno, eskerrik asko urrea osaten da noi, eta bueno, amaitzeko joko deu gure diskako lehenengo abestixatea ginuna, begiradak izenekua. Bueno, guretzako lehenengo dana izan da, lehenengo abestixa, lehenengo bideoklipa, lehenengo dana, así que bueno, eskerrik asko tortzearen eta gozatu azken kantiakin.
asko eta nahi zuene arte.